Gaur berriz esan behar dugu, argi eta garbi, aberri egunean, Iruñean, euskaldunak, ez gerala ez frantsesak eta ez espainolak. Euskaldunak, euskalduna garela eta kito, nazio bat garela eta nazio bezala badugula autodeterminatzeko eskubidea. Gau, esatera gatoz ere, guk badugula berri bat, batzurentzat txikia dena geografikoki, baina aldiz guretzat oso handia dena, baina badugu beste aberri bat, gizateri osoarekin konpartitzen duguna, jende xumeen aberria, aldaketa sozial eta nazionala borrokatzen duten herriarena, mundu osoan, hori da gure aberri handia, hori da beste herriekin konpartitzen dugun aberria, gizateriaren aberria, gizon emakumeen aberria, justizia sozialaren aberria eta aldaketaren aberria. Horregatik gara internazionalistak.